Bermeon erabiltzen den zementuak CO2 emisio gutxiago du. Olatu hormen blokeen jartzeak esanekoa baino arinago bukatuko dutela aurre ikusten dute, hain zuzen ere hilabete honen amaierarako. Hanson Heidelberg Cement Group taldetik adierazitakoaren arabera 40 eta 80 tona duten pieza batzuekin burutuko dituzte lan hauek. Karbono aztarnekin eta hormigoi preparatu batzuk. Hormigoi hauen erabilerak hondakin begietan amaitzea saihestuko dute. Bermeon kokatzen ari diren piezak karbono aztarna urri batekin fabrikatzen dira, eta hormigoien fabrikazioari elkartutako CO2-aren 126%-aren murriztapena gauzatzen dute.